Kaixo, eh? Gora zapato azule, eh? Bueno, esan behar dut, abertutan, ondarrun darrez abestu dula oso zaila izan da. Eta, bueno, guain dizaleakoa da, guain zuzenian hemen abestu behar izatea ondarrun darrez, hainbeste ondarrun darrapkean eukita. Orduan, espero ez, denok letra ondo dakizutela eta lagunduko diazutela abesten, favorez, eh? Bai, eh?